Aún me vienen a la memoria los encendidos sermones del cura del pueblo en aquellos días. Lucifer madarikatua izan zan, askatasuna eta berdintasuna zeruetan aldarrikatu zuen lehen liberala. Eta bere bandera, ondo zabaldu zuen aingeru taldearen tartean. Bera izan zan, lehenengo aldiz, zeruetako jainkoaren aurrean, bere eskubideak aldarrikatu zituena. Eta horretara, bera horren burua, jainkoarekin, erabat parekatuz. Infernuko aingerua, izan zan, lehen iraultzailea, eta lehen demokrata. Adar eta Eva, izan ziren, bere jarraitzaileak. Ondorengoak ere gizaldietan, bide bera jarraitu zutelarik. Eta azkenean, gobernu iraultzailea sortuz. Elekzioak. Kristau maitea. Elekzioak. Baionetak! Baionetak eta baionetak! Eta ez besteri! Arazonen gakoa, ezpataren puntan dago!